Andoni, bueno, oso, ez? Jantzita Moda dago. zale. Jantzita. Oso ondo jantzitako mutila da, ez da esan behar dezu. Justo moda Es que kontuetan, aurreko- es que- baina Ainhoa baita, ez? Edo ze? Bai. Ni Chupeti oso guapa zoaz. Ni nas de volantazos. Osa, ni... Ontxe, bueno, Folklorea gustatzen zaizu. ni bai, baina, osa, ni segun dakaten Eta pantoja. bai, jastenaz skater, jastenaz super elegante de repente, moto la eskontza batean. Kanpaikadak emateko adibidez, ez da? Bai, hori, ez Ja, baina nire qué fuerte hori, ez? Kanpaikadak, osea, ez izan zen hori. Ba, oso guai egontzan, tio, soineku, a medida de txinik esena, a ber, iraia oiartzabalek. Eta hemen egindakoa gainera, oso Hemen neska egindakoa, finek gaina nik egindakoa. eskatu nean, nire naban iraiak egitea soinekoa. Ta gero, soineko hori etzean dakozu. Es que hoxe nahi dut kontak, no me dejáis hablar hoxe Bai, la barkatu, pasaren dana. Nik esan eban, nino, eta iraia oiartzabalek etxe. Orduan, zu jarten zahor, bizitxe zu pretiko mama, etxen dutzuela soineku, a medida neurrire goitxi bera, eta gero, bertan editxu behar da soineko. Nun dau? Balentziaga museoan edo. Iraia dauke bertan. Claro, bai dekitxe, ni neska handitxenaz, orduan batek erosten Ja, bardin badau, bai. ajustatzen da, eta hori Edo erreza da. probatzeko Orduan edo deko erakusteko. mierda, ez? Jodator. Baina eta bai. zetakoan. Ni zanetan oparitu, erungo dut Ja, eroskira konprak egiteko eta hori da. Bueno, Ja, baina- beste horrelako ekitaldi baterako edo eskatu jozu. Bai. Gehiagotan luzitzeko, ez da Urrengo pena da. urtean. Bai, oso kriston pena da. Ez baina bakarrik gaina, ibiltzea. hori izan dira urtengo kanpanadak, hartengo urtea izan tenari da ona. Bai, nik esan nahi neban. Esan nahi neban. Sorte Nik esan honak nahi ekarriko neban. zenuela. Nik esan nahi neban, direktun esan nahi, batu spoiler bat engot. Eta zeran, aurtengo urti izango da, de puta madreku, Esan nahi neban. Esan nahi neban, claro, hor ja, pixkat jokatzen neban, en plan de gauzak gaizki baldin baduz, ba, bueno, akulpi bota neuri eta barri batzuk Eta botako. listo. Claro. Eta ondo Ja. baruz, ba, brujina, jazta. Jazta. Baina, esan zizutenean, hori, kampanadak edo, kampanadak esan den? Bai, kanpaikada. Kanpaikada. Bai. Hori aurkezteko? Ze? Ba, oso Flipe egin zendun edo, ze? Ez, Ez? no, flipa. Ez da ze, ani gartiburu, ez? Agarti bururen mailan. Hori, Ez, bai. zera. Ani gartiburugaz konpeti duten, gau horretan. Zuzenean. Gaina, bixo gorriz jantitxe. Zuzenean zan. Bai, zuzenean zan, baina. zan, bai. Gaina, eskin hori izazten. Haino, kanpaik da horrezko, tanik, noiz grabatzen dizu. Desde luego. Desde luego. Hombre, grabatu izan dira beti, Desastre bat. Euskal Telebistan azkenengo urtetan zuzenaren. Claro, mentira. pilo Bai, bat azkeneko urtetan, urtetan. zuzenin nahi Sekulako desplegarekin Bai, bai, gainera. Eta hori Eta pentsa hori neban gizara, grabatu. Jota, Bai, ni beti pentsatu langile grabatako gizajoak, telebistan ez, izan horre. sekulen. Bueno, Direktu langile nintzen, gizajoak ez, hori da esperientzia bat hori baita da. ere. Bai, ez? esperientzia bata. Ni luzin izan, bai, izatxik ez, bai. Baina Eta gero juerga? Bueno, que ba, maja, ze juerga. Gazteizen. Pandemian geundela, tia. Ja, a ber, baina ja, ez, Ez, ni urte ni ba. nintzen. Keba. Tabernak ordu bat akarte, ez Bai, dakiz baina ordu olako gehiagoan, kotilloi eta- bat pribatua, Keba. ez? Zintzan, gainera nik Bai, badakit, zintzan. bueno, nire lankita asko joan zirelako, Bai, makillajekoak, claro. jantzitegikoak, albistegitako aurkezleak, Bai, eraizurekin egon zan gainera. Hori da, jerik eba zehuntzan. Ordan, bueno, bai. Bueno, egon zan sustoa izan zan, Afrika baetak positibo eman zuela, bi egunetara, eta ana urrutia jarri berri izan zutela, eta promoa eta dana ja botata Ai, zegoela. ama. Osea, que hori bai izan zala... Launon ere, ez, paseiakien. Ah, bueno, Ana, Ana Goikoita Anak eman darekin, badu, bai. positibo. Bueno, modaren inguruan hitz egin behar genuen ez da. Ah, Bai, bai, barkatu, claro. barkatu. Eskerrak hemen badagoela norbait. Bai, Bai. Ez que, igual ez da izango moda asko gustatzen Ja. gakolako, Hori, kontatu. Noiztik, Kontatu zer. moda, Ah, noiztik, Andoni beti gustatzen Balenciaga. zaizu. Andoni Valentziaga hori Andoni da. Valentzia. Ez niri moda beti txiki Beti txikitatik txikitatik. gustatu zait, eta gaina gustatu zait, ez horrela arropa orokorrean gustatu zait, beti modu ezberdin batean janztea. Eta Janztea. ni gogoratzen naiz, gainera anekdota polita da kontatzeko, ez dakit inoiz kontatu dudan, baina udalekutara joan ginenean lehenengo mailan, hau da, 6 urterekin, Arizmendik Astobako udalekuetan joaten gara Garesera. Eta gaubela egiten da. Orduan, eskatzen dizute mesedez mozorro bat edo arropa berezi bat eramateko gaubela horretarako. Eta nik nire amari esan nion, eta testu ingurua ez daukat horrela oso fresko, baina badakit horrela izan zala, ezta? Nire amari eskatu nion, jola berrokal izan nahi nuela gaubela. Eta nire Eta ama hori zenbat urterekin? bere 6 urterekin. Nire amak sartu zituen maletan, horrelako larru beltze, bueno, horrelako Jola antzeko- berrokal, tío. Horrelako Baina zeba antzeko. jola berrokal. Oso momentu hortan telebistan modan zegoen. Orduan horrelako larru beltze egindako bota batzuktako idunak, soineko la pegatu bat, txikia, ez dakit non erosi zuen, nondik atera zuen, eta gero bi globo. Globoak ziren garrantzitsuenak, claro. Claro. Nire ametsa zan globoak jartzea, eta izan nintzen gaubelako erregina. Hombre, Baina claro. Jola Berrokal, tío, o sea, la Pantoja de Puerto Rico eta hori bai, Kronikaz Marcianas ulertzen dute, Baina jola berrokan sasoi horretan, bueno, oso ezaguna izango zen. Ba, eta No, bideo ikusi ostean, zelan jazten dugu edo ze estilo dekogu euskaldunok.
Ba, nik uste dut bai, gero eta globalizaua dala dana, ez? No, esan, Bat daude igual perfil batzuk. Aiaten da momento bat, ja, nun Londresen zazen, edo Madriden zazen, Parisen zazen, edo nun zazen, mundu guzti oso antzea jazen da, ez? Ja, modi gero eta globalagoa da. Hori da niretzat tristiena, ez da? Bai. Azken finean, bueno, zuk aldozu arropa merkea erosi, edo arropa basikoa erosi, baina gero zure ukitua edo zure kombinazioa egin dezakezu, zure komplementoa jarri dezakezu, ez da, zure osagarria. Eta nik uste hori dela pixkat moda gustatzen zaigunentzat gakoa, ez da, ezberdin jasteko. Bueno, nik adibidez, orain gainera ahal dudalako ekonomikoki, ze beti ez dut aukera hori izan, baina orain posible daukat herriko dendetan erostea, ze beti da garestiagoa, hori horrela da. Baina saiatzen naiz Bilboko, nire auzoko edo inguruko dendetan erostea. Eta gainera, beraiek laguntzen didate askotan, luka ondo kombinatzen, zerbait ezberdina. Nire amorru handia ematen dit gainera, leku batera noanean lanera edo ekitaldi batera noanean, edo gonbidatu bezala, norbait aurkitzea berdin jantzita edo oso antzera. Amorru ikaragarria ematen dit. Eta hori gertatu zitzaidan gainera, aurtengo Gasteizko telebista jaialdian, eta joan nintzen gainera, izan zen ja laugarren urtea. Zein zan zeure kopioi? Ez. Gertatu zitzen orain dela bi urte. Ni lau urtetan joan naiz festivala kubritzera, alfombrara. Eta egia da, ni kasetari bezala noala lanera, ni ez naiz protagonista, baina nire gustatzen zait leku horretan ondo egotea, eta gainera bat, estatu guztiko kasetariak datoz, eta jendearekin egoten zara berbetan, eta esan nuen, aurten ez didate kopiatuko, eta jarri nuen traje hori bat. Gainera, esaria eman ziguten, albistegiko langile orduan gertzatzen, eta traje horiak izan zuen sekulako arrakasta orduan. Egia da, nire lanean, adibidez ezin dudala, edozein gauza jantzi, edozein momentutan, edo egunero, Zuko aukeratzen duzu? bai, arropan, bai, oza, platotik ateratzen zarenean, hor ja, beste guztia gelditzen da. Platoa makarik aukeratzen dizuete. Ez da zu askotan pentsetan, buf, hau jarri neban, oindala bi aste. Bai, pilo bat. Hori gertatzen pilo bat, eta hori da, oza, lo peor, ze gainera, oza, kontzientzia ekologikoare badaukat, orduan saiatzen naiz arropa birziklatzen, edo ematen, orain adibidez, Ukrainara, bestela ere kooperara asko eramaten dut, edo Caritasera edo arropa asko eramaten dut, lagunei ere ematen diet, ose, karo, nik badakit ezin dala, alkandora bat erosi, bi alditan jartzeko, baina, bai, nik arazo hori badaukat. Ez dakit arazo badan edo ez, baina nik arazo hori badaukat modarekin eta arroparekin. Eta oso osoa gara, horregatik nire gustatzen zait, azken finean nik irekitu dalako pixkat debatea, eta lankiden artean edo lagunen artean ere, hasi gara, edo hasi dira, pixkat, bueno, pentsatzen beste modu batean, modu alaiago batean, edo ausartago batean jantzi gaitezkela, eta ez dala ezer gertatzen. Sosoago gara, amen. Jazterako moduan. Hemen bai. Bai, ni askeago sentitzen naiz horlako txarol arrosadun botin batzukin Madrilen, Bilbon baino. Eta hori horrela da. Edo nik dauzkat olako botin beltz batzutako edunak Valentinorenak ikaragarri politak, baina nik Bilbon jartzen ditudan bakoitzean, edo Arrasaten, edo edozein lekutan, jendea gelditzen da horrela. Eta hori Barcelona, Madrilen, Londresen edo Parisen, ez zaizu gertatzen. Eta hori horrela da. Eta horregatik pedagogia egin behar da. Gero, egia da gertatzen ari dela belaunaldiekin, gauza garrantzitsu bat nire koinatua zuzendaria da, Zornotzako ikastetxe batean. Eta, bueno, gero. Eta, gero. Eta, berak esan zidan, badaudela, nerabeak, takoiekin doazenak klasera. Mutilak takoiekin. Eta hori normalizatzen hasi dela, eta gainera normaltasunez ikusten dituztela beraien klasekidek. Hori niretzat da sekulako lorpena. Eta modaren askapena funtsezkoa da. Eta nik horrekin egiten dut askotan hausnarketa, eta horrekin zabaltzen dut askotan debatea. Moda ez dela bakarrik gustatzen zaizula moda edo ez. Moda askatu ere egin behar dela.